Bueno, leire gazingu ensegida. Akordaten zarie, geure guenatan okingu geure nutrizionistie, leire pikero idoate, beran pildoratxu batzuk emoteko. Beinola lehenengoko atalien izan du beroa baragualdizeri buruz, zerraro nutrizioniste bat etorti esaten, leoko gauzie ez du lasan bihar ordu batzuk dala. Da, bigarren saio baten kolesterolari buruz hasi ginen, aurdako zile edanok YouTubeen. Bueno, Leire, kaixo. Eguno goitzi. Zelan zabiltz? Oso ondo, mente. Dale, que te pego aur lanien a tope? Bai, a tope. Beti, ez da? Bai, udata gero, beti. Bai, claro, udien gente loditzu itzen dalagon, igual. Bai, bastante. Orduen horre gimnasizuek, honek zelan diez, crossfitek eta honek danak eta nutrizionistek a tope, no? Bai. Neguen. Oso ondo. Bueno, behinola izan duen berroa kolesterolari buruz eta hori, da oso garbi geratu zen, arrotxa guduzen beste bai egaz. Bueno, aurna gabil leonino aurreri kostumbreten, bai, bueno, ja, baguzen gitxik, Bai, gero izaztasun berba, karbohidratoetan bajue edo basuedan dieta bateri buruz, low carb. Bai, low carb. Ahí estás, teknizismo hori inglesez esango da. Orduen ia, hirugarren saio honetan zeri emongo txagu, aurreri emongo txagu? Bai, low carbietari buruz zite egingo dugu, ez? Bai. Da, ja, zer da... Zazkanik imagineten dut, hori dala dietak murriztutie, no? Karbohidratuak gitxitxutie edo bajatie. Bai, hori da, dietaren oinarria hidratuak murriztea da, eta bereziki azukrak, irina eta bar, eta honen ondorioz diabetesa kontrolatzen dugu, eta pisua jaisten dugu baita ere, beste gauza batzun artean. Irine esan zuta pastie, hortik aparte, irine, pastie... Ba, irina zerealak, ez? Pasta, arroza, artoa, hori, ogia, hauek. Claro, horretan bai oten dala abuso handize, azkanien jankeran. Bai. Vale, orduen, bueno, azikeratik, bakitxe tartetxu bedako zula geurintzako da eskertu dena, orduen, low carb, dieta hori, karbohidratoetan bajue dan dieta hori. Zuk esan zuen defenditen zula, zeitxik defenditen zu karbohidratoetan bajue dan dieta hau. Pertsona denan txako da, ez da hitz, apurtxu eta salduia. Bai, dietaren nurak ez, nik defendatzen dut dieta hau, inflamazioan adibidez asko laguntzen duelako, ez? Dieta honen helburu bat piko glusemiko bat kontrolatzea da. Piko glusemiko hauek gehien bat ematen dira azukrea eta hidratoetaz abusatzen dugulako, ez? Ogia, egunero zerealak, irinak, pasta, alkohola baita ere, azukrea. Eta guzti honek eragiten du gure gorputzean inflamazio bat, eta likidoen retentzioa eta beste bat gauza, ez? Besten dut beste gauza batzuengatik, baina adibidez... Bai, hori garrantzitsuena. Bai, garrantzitsuena. Bakizu zer, orain dela 2 egun, gaur eguena da, bai, martitzenan, uste dut ikusi dutela, erresuma batuen Inglaterran eta umiek dauzo solo di. Eta dakoie oitzurie Coca-Colak eta asko erateko lan, en plan, basue gratis bete, eta, claro, Coca-Cola baso batek esatezen dauen 6 terroi azukera dizela. Orduan hori salbajada bat esan bide inflamazio horretarako, bai. Bai. Claro, azukrea beti inflamazioa sortzen du. Vale, eta orduen low carb dieta horretan zein elikagai nagusitzen dira, edo zeintzu die, ze alimento, zeintzu dize elikagan horrek nagusitzen dizen jatekuek? Adibidez, ematen diogu garrantzia haragiari, ez?
eta arrainari ere bai, proteinari, kalitatezko proteinari bereziki, baita ere grasari, adibidez, grasa arrautzetatik lortu dezakegu, edo jogurretik, edo beste esnekietatik gaztaren aldetik adibidez. Eta hola, baita ere frutu lehorrak hartzakegu, kantitate txiki batean, eta gehien bat hori, gurina. Gurina. Bai. Gurine, claro, dana aliketa gehien kalidadezkue. Bai. Arrotxa honak, okelie, arraine, adibidez, ez da bakizun, bai, arrain txikize, edo handize, edo urdine, baten bat bereziki, edo ez da gu. Hemen nire ustez interesgarriagoa da urdina, grasaren kopuru aldetik ez, urdinak beti dauka grasa gehiago, salmoiak adibidez, grasa ona, ez da? Bai, baina gauza da, nire tatarazo atzago igual salmoiarekin, baina beste ez da aterako da. Bai, hori salmoia gu fitxingu. Salmon salvaje da Alaska, ez da gauza bera hartzea salmon akuikulturako salmoi bat. Claro, es que salvaje ez dau. Claro, ez dau. Horre salvaje dagoena ezaten da irulau otxok. Claro. Errekatik, bai, beste dana ez dau, ez da existite. Bai. Vale. Orduen eta low carb dieta horretan, zer likagai dau debekatute? Bale, debekatuta edo oso gitxi gomendatute. Bai, oso gitxi gomendatuta, low carbitan gertatzen dena da hidratoetan bajua, orduan, bai hartu dezakegoela hidrato kantitate bat, 150 gramo egunean gehienez, 50 eta 150 gramoen artean ondo dago. Eta hidrato horiek izan behar dira, frutatik datozenak, baina zenbait fruta, ez? Azukrean oso altuak direnak, adibidez platanoa ez da ingomendagarria, baina adibidez arandano batzuk, edo horako zehozet. Gero ere bai patata egosiak boniatoa, edo batata ere bai, horako hidratoak. Eta debekatuta daudenak, barkatu, hori lehen esan duguna, ez? Azukreak, eta gero piko gluzemikoak sortzen dituzten elikagaiak, adibidez irinak, arroza, pasta, ogia, artoa, alkohola ere bai. Claro, hori holan dinozu, bai adibidez alda esan, pakete patatak eta horre danak, claro, horrek danak debekatute. Claro, boltsakoak bai. Baina patatekin eta boniatoarekin bada trukoren bat, indize glusemikoa jeizteko, baina, ja, kontatuko dizut truko hori beste batean. Tio, ez neska, konta, ontsa, no? Edo zer. Vale, ez usatzeko zer. Parkatu, tio bat urten doztor, gusan dut esan, venga, bota patatan truku, patatak edo batatak egozten baditugu, eta baita arroza, egozita gero frigorifikoan gordetzen baditugu 24 orduz, horrek sortzen duena da almidon resistente ditzen dena, ez? Eta almidon resistente hornek mikrobiota laguntzen digu, eta baita ere indize gluzemikoa ez du pikorik egiten. Eta zein da truku orduen? Hori, patatak egozita gero frigorifikoan ostea, bai, 24 orduz. Osa, sukaldatu eta nebera sartu 24 orduz. Bai, hori da. Eta berdin ja almidon resistente egiten du, eta hori da absorción lenta, ez du piko gluzemikorik egiten, hidratoa izan arren. Absorción lenta, esango da neuke etxien patata tortilla bat itzen badoten, eta urrungoko gunerarte ezin dela esaten badoten. Orduan emongo esti neuri etxien absorción lenta, absorción rápida. Bueno, truko hori, apunteta. Antza denez, neberako horreko getala orduek itzen da bina da, kanbize komposizio edo zer da. Bai, hori da. Vale. Da, ez daipa. Zer, low carbaga zeu zer relazionata, holan, eske galderatan hau apurtxu bete, nik uste dut bota dute zela dana, zeu zer gizau esateko low carb dietaren inguruen, honen? Bale, bada low carb eta bada ere bai keto bezala ezagutzen dugun dieta.
Eta, bueno, badira ezberdintasun batzuk, ez? Adibidez, keto dietan hidratu kopurua murritzagoa da oraindik, low carbean baino. Ez, low carbean esan dizut, 50-50 gramo hidratu har dezakegula egunean, eta keton murrizten dugu kantitate hori 20 eta 50 artean, ez? Eta keto dietarekin lortu nahi dena da zetosia, ez? Azken batean hidrato gitxi jatean, gorputzak grasa erabili behar du erregaia sortzeko, ez? Eta orduan, hori, gehien bat. Gorputzak dakon grasa horretatik edataten dago, ezta? Bai, hori da, zeren azken batean glukosa altu dagoenean gorputzak hori erabiltzen du erregai bezala eta guztiz kontrakoa pasatzen da, ez? Glukosari ez daukagunean organismoan hortik erreserbaietatik, grasa erreserbaietatik hartzen dugu erregaia. Gorputzetik. Oso ondo. Eta non horke epe luzien mantendu tema dauen dieta hau, low carb dieta hau, aldagoen arazorik, kontuz okimidu zeusegaz? Ez printzipioz nik esango nuke ez dagoela arazorik. Gero kasu bakoitza ikusi beharko litzateke ze behar dituen bakoitzak, baina ez da arazorik, berez inflamazioa jaisten duen dieta bat da, ere bai esan dizuan guztia, azken batean elikagaiak naturalak dira, ez dago ultraprozesadorik, likido retentzioarekin laguntzen du ere bai, trigliseridoekin, glutenik hartzen ez dutenentzako ere bai dieta oso komenigarria da, zeren azken batean beraiek ere bai ezin dute hogeirik eta pastarik jan. Lehen ez dut aipatu, baina low carb dietan ere ez dira lekaleak jaten. Zentzu? Jaltu zaitez zatea. Lekaleak, legumbrez. Bale. Baina hori, ez dagoela arazorik denbora mantentzea, berez elikadura osanzuntzu bat da eta... Vale. Apunteta, amendako zuie leire pikero idea dek emoten dozkun geure pildoratxue hobi hausdateko. Pasan azteko galdera bi bota daue, leire? Bako zu 5 minutu txukizau? Bai, bale. Bitu, bota daue Andra batek, bota dauia zein dan janaririk hobiena euren seme alabantzako. Janaririk onena? Armosue, Vale. eskolara zunbaino harinau, bai, gozarize. Vale. Hemen bernion armosue, ze armoso da konbenigarrizena, ume txikizentzako, klasera zunbaino harinau. Vale. Segun adina, baina nik esango nizuke kalitatezko proteina eta grasa direla egokiena, ez? Esnekiak, ongo litzateke ongi jatea, arrautzak baita ere, adibidez, jogurta arandano batzuekin, jamoizko tortilla bat, edo arrautz batzuk aguakatearekin eta gaztarekin, holako gozari bat izango litzateke honena. Vale. Oso ondo, kontestata, gero sakonduk gizau igual beste programa baten orai gozarizen asuntue gizau, bai, eta dau beste pertsona bat, apurtxu edo makarri, hemen bota oskuna, Iker Zabalondo batek, eta dino, leire, nik ez dauzaten armosorik, ez dauzaten gozaririk, eta eguerdize gero asko zaten dauela. Pilo bat, lehengoko platera, bigarrena postrie eta zer dan. Da gero, afeize, ostabe, berandu. Hau izan duen lehengoko programan, berandu jatie arazo badala. Bai, beran galdiri da, bakarrik jaten badoten eguerdize ondo, eta egunin zehar gitxi hau, ondo nuen edo txarto? Bueno, pertsona honeko baragualdia egiten du, ez? Ikerrek. Bai. Ze azken batean bazkaria hartzen du lehenengo... Bai, gozarize, kafe y zigarro dako antxa honek itzen dauena. Gero eguerdize, atrakon. Lehenengo platera, bigarrena, hirugarrena, postre eta dana. Eta gero gauez, batxutan jaten dauela eta beste batxutan ez, bai, dinona da hori. Eguerditzen ondozan eskero asko, benetan asko, ia horregaz ondo baduen.
Ba, eske gauza da ez da kantitatea, baizik eta kalitatea. Orduan nik ezakit Ikerrek jaten badu lehenbiziko platerra, pasta boloñesa eta bigarrena bokata de lomo, ba, agian ez da komenigarriena. Baina, bai, nire ustez, bueno, askok babesten dute 5 edo 6 jatordu egitea egunean, eta nik gomendatzen dudana da 2 edo 3 jatordu egitea. Orduan, berak egiten badu bazkaria eta afaria oso berandu ez baldin bada, eta hartzen dituen elikagaiak, aipatu ditugun kalitatezko elikagaiak badira, ongi litzateke. Oso ondo, Leire, eskerrik asko gaur behemozun tartik gaitxik. Bale, eskerrik asko zuei. Venga, datorren egunien ikusko gara guena, bakizuie galderarik bako zuien berari, bota hemen WhatsAppez edo geure korreo elektronikora, bai beranak, bai badako, gure basuien itxorduren bat edo zeuzer galdetu berari personalki, nutrileidietista@gmail.com da beran korreo elektroniko, nutrileidietista, dana junto edo abildua gmail.com, eta beran paginetxo barriz ebe estrene dau, geuretxako, orduen www.nutrilei.com, tako zuia aurra aukeri bebai, ikusteko, beran web horri aldizen. Eskerrik asko, Leire, gero arte. Gero arte. Camarero, señor, camarero, señor, ¿qué hay para hoy? Señor, un buen menú. Solomillo asado, patatas fritas, sesos huecos, hígados, liebres, chateaubriand. Solomillo asado con patatas fritas, sesos huecos, hígado, liebre, chateaubriand. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratin. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Tenemos pollo asau, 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 con ensalada, buen menú, buen señor. Tenemos pollo asau, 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 con ensalada, buen menú, señor. Frescos calamares, sollo, pescadillas, fritas, Salmonetes, barbos, bacalao a la vizcaína, besugo, almejas, truchas, sábalo, langosta, a la americana. Y faisán relleno, pavo asau, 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 con ensalada, buen menú, señor. Tenemos pavo asau, asau, con ensalada, buen menú, señor. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Crema, tocino de cielo, Mazapán, natilla, hojaldre, francispan, flan de avellanas frutas, queso, roquefort. y también gruyère. Y después, buen helado, y café, Buen provecho le haga usted.